ona ez, nik uste dut nik atera dudala biseagoak, baina nik uste partiduan lauak erabiliko ditugula, baina nik uste frontoi honetarako onak. Lasai nago horregatik ez, nik uste partidu txapelketa ona egin dudala, orain partidu zaila daukat, baina eskute horrekin geratuko naizela, txapelketa ona egin du eta horrekin geratuko naiz. Oso pelotari esplosiboa eta tantoa errexiteuna ondo da honen, eta bai, aurkari gogor bat komentatzeuna sakea, restoa, hor tanto asko juteie, geho izan zintzezke jokun gutxixio geixio, baina egie da, bi sake, resto, sakerren mate, hortaka da hundik iteko modu bat egotea askotan, eta hor asmatzeunak, baina desente eukiko irabazita, ezta?